Bizitza bat osorik daukazu buruan, 11 historiren lekuko eskuan. Gure hizkuntzarentzat hurbil inguruan, Zulango libururik ez dago munduan. Urtegarri erretxina por la mano San Miguel, non hor da, aguillando bierda, la 5 compañía, la Virgen María. Soldaduek, geuean goxaldean, ilundala ere egunean, da soldaduek bidean itxunde dana lo, mantak astaputu eta, orduentzi iluntzean aile gehiagotu zirean da frenteak parade egin daintxe, gorriek ega parasarriti zirean bestaldera rigurrian, da gero hane gugez etorri zanan bat, Feliz, zata bat behiei joan jakon bai gatozela, behiek pinudien honan berantza hartu, sentinela onzanak, behiegaz datorrela pentsauen, sentinelak altzokien bibe eta zerrojoa erite aportatitez egiten dau. Behiega zitzean da gero, soldaduek lo eta ardiek pasaten jak izan ganetik igual, honan ez datan edo zean data handi ganetik eta soldadu beste batzuk botatu ziren erropea bigot ardi zaitute, eure parreka, holan da gero niri izorsten soldadu bi. Txabal, ¿tienes pan de los rojos? Si, morralean ekin nuen zatitxun bat. Asko nuko. Ez da, emonentzien da, proa horien da, bota. Zein de, ez, txarra dela, esan guzien da, neuri moztin barra bat zurie. Ogi zuri guzi behin egun nintzen da, espaldien. Reketeruak, jangoikoaren katuak, Gorbai aldean bilauz ditue gure hartzainkuitaduak. Eundaka kardie kostu katolikorik zintzuak, Maurua moixuen ikasleginik estrema derechakuak. Bizkaitarrixen izpirik badau, guztiok biloztu, gora kristorrei irrintzeginda, erleginuak akastu. Fasista Mauro pizti baltzokin, seikasi reketeruak, gora kristorrei esan ostian, lapur erliko pueruak. Gerraren paran Gernik bombardeo horinean, begiro ginen upota biok, ginorozta esaten jako, otxe gantzorrori, honantzetxoak, maitza, lehelaguntan izango zen, da gaztaia igorren bombardeoak bomba bota, da gu antzazun, zure hemen jeitetxean anoten ginean, etxeko ginean guaikaz, anoten ginean, da bomba bota, da gero bilortute urte ginen etxea eta ardi ikasio ginen basura eta petan arte esaten jako, digo gupozutik gora hau, hane gaztaia haintxin ginen bio, gaztaia egin, da gero hangin joztako punten nonzanko basulu bat eta aratzeko basulura joan ginean, da haintxe gauzela, etorri zirean, baina igual etorriko zirean 60 abioi, ez? Da, geure bizten, Gernike bombarde horien, geu begiri gauzela. Da gero, bombarde hau, dana zan kea, ja esan, Gerniko ustetxe handi bizten dago, klarun, eskero eta bombarde hau, gero joan zian atzera, da abieia kasakoak eganetik lagundutzen Durungo aldera ino edo eta bueltaz etorri, da gero gego ikusten ginduzuen kasakoak amatrailetan. Gentea urte honin buruen, bajatu, amatrailea eta atzera. Ze bombak azoaino behar gero esatorien gentea urten da daula amatraileetek jente gehiago izala Gerniken. Bosto lokoan, erosin nuen da leku txarrezan izango ze, hemen ni eskondute gero gaztainerazten anakatza horren esaten angoien, da jakea, foltzan itxi erleku eta jakea zehan da neuke gaztainek erazten, da gero iluntzean hartu nuenean jakea leporan erleku egin eta erleku galdu. Da, guian eitxeak, erleku handi gaztainek eta urrungoko neguen
onan ubila, ez dino. Pastore izimete ubilari arran ematetetan dauen edo, ez, ubilari eta erlejue. Erlejue ez den, da erlejue dino martxan, urte betean baino gehiagoan egon da. Da, bostu gorlako pagote. Ointekoaz, laro eta sortzi nino. Beha, beste hile bi barru, behatzi. Eta eta hilako ganaz, Baina, espeantzia bat. Nobi eukiun ematek eta frakak egiut izan. Burrusaz bakarrik, lehenago ez, burrusegaz. Nobien etxondoti, kakaiteko edo frakak erantzite gero jazte aiztu. Nobien etxondotik eta fio, eta bentana bertu dutzu eta mira, ez frakak zuzela eta beste herrementek ahirien da, ioto frakabitzuk egitu izan, ioto tengo en casa. Vale, lo que tienes también. Haike, lo batera, ez, hoi baten, oingo modun, oin beba, oingo binen beba, baina hoi baten, oia beba, ez kapas eskoa, ez, oingo moduko mulia tolan, ez, kapasa, da, jo, ez ziren da kandeleagaz, orduan esan egon, zerik, argirik da kandelea, edo argiziri edo, ez da, gero oian sartzean ginean, ama esaten duten, eroan, esaten duten argie gero atzera amak ekartu gene, sartu orduen hori da, atzera eta beha. Haik gurean anea patri rogozoa zan, da, hake euskerra torrite, ipiniutzen, ia ipiniuztizu amatetan da euskerragaz, da, ipiniutzu eta euskerra tarrat, bota dute, euskerra zukartu, gazatu. Bai. Gorbaieko mendian, puntaren puntan kurutze eder bat dago, handik ikusten dugu Euskal Herria ederrago. Zatoz miren, jarri hemen, zer dozu ikusten, Euskal Herri, kabitxiki, mendita baserri, Eupa mendigo izale gazte, gorbai mendira igun zaite, aneingo dugu irrintzi, eupa! Gora Euskadi askatuta,